Francisco eta Flavia. Francisco eta Flavia batera daude afaltzen Florentzian. Franciscok ez zekien flana ala tutti frutti izozkia eskatu. Franciscok azkenean flan freskoa eskatu du. Eta flandestar Flaviak tutti frutti izozkia. Flavia ikusi eta flakatu egin dela pentsatu du Franciscok. Flaviak aldiz, Francisco bere fleiterik hoberenean dagoela uste du. Flauta jo eta gero, Francisco flexioak egiten ikusi duelako. Francisco, flautista frantsesak, eta flandestar Flaviak, eta gaur flirteatzen ari dira Frantzian.